eta lantzan min hartuta da. Aldaketa eskatzen ari da. Tripan min dauka. Sabelean jartzen du eskua. Manisek zin dauka berotzen. Baditu pare bat jokalari. Albistegi, horrena da, albistegi ateratzea. Albistegi eta Espin. Espin zentrala, Garria. Albistegi zautzen duzu ezala jarriko jokalaria. Espin aterako, esperientzia. Espina esperientzia. Hala da bai. Bera izango da Manixen azken fitxa. Lanzarotek zelaia utzi egingo du, eta ematen duenez ez da itzuliko, Momentu zamarrekin, Eibar, Espin zelairatu arte. Atera du bitartean Osasunak eta momentu zamarrekin jokatuko du Manix Mandiolaren taldeak. Postigo, Nacho aurrera egin du. Erdirak eta Nachok. Balinek burrundu, Altunak kanpora bota du. Orain zelairatzen dan. Lanzarotek berak sartu nahi du. Sartu nahi du, bestaldera juteko. Bestaldera juten danean, denbora gehiago posatuko du aldaketa egiten. Baina, epaiak berari ez dio baimenik eman eta marrekin jarraitzen du Ibarrek. Jokaldi ona kontuz, Jaurtik eta Manuelek. Bari, keinu polita ditu Manuelek, Bari, baloiarekin ezkerrez egin du erdirak eta Xabir Irureta atezaina iritsi da. 87. minutu ipuruan bat eta huts Eibar irabazten. Luze. Ez da kanpo aterako baloia. Atera du Eibarrek, orain luze jokatu du Osasunak, Manuelek ikutu buruz. Gainanek pasatzen irtetzen utziko du, baina indarra handiarekin iritsi da Nacho. Eta falta, txartela ikusiko du. Hortxe, txartel horia, Nachorentzat. Eta aldaketa orain, ez da, Joseba? Hala da bai. Eta Juananek esan moduan, beste puntan da lantza, lasai. Pausaje Mansoarekin uzten ari da, Ipuruako berdegunea txalo artean, eta zelairatuko den Eibarreko azken jokalaria Espin izango da.